Itxaso, zu definitzeko zer hitz erabili beharko genuke? Aurrekoan zuen programa ikusten egon nintzen, da Iaski Serranok aipatu zuen komunikazioa, eta hori izan liteke bat, baina izenare ondo jarri zidaten, da Itxaso, uste dut horrek ondo adierazten duela zer nahi zen. Bertsolaria, musikaria, aktorea, komunikatzailea, kultureragilea, saltsa guztietako perresila izan daiteke kontzeptu bat? Perresilarekin naiz gehiegi identifikatzen, igual gehiago ogiarekin, ez? Ogi zatitxo horrekin behar beharrezkoa dena basi-basi egiteko, kras-krasi egiten duena, baina hala ere, saltza denak bustitzeko prest dagoena, ez? Eta sortuko ez lukeen Itxaso, nor izango litzateke? Galdera ona, ze oso zaila iruditzen zait hori imaginatzea, baina nik uste kirolaria. Oso kiroltzalea naiz, baina beti aukeratu behar izan dut ez, bertso eskola edo eskibaloi edo. Orduan pentsatzen dut sormenik gabeko Itxaso behar bada kirolaria litzatekela. Itxaso, noiz da bertxetan egin duzun azken aldia? Azken aldia, aurreko asteburuan eskontza baten, baina bertso saio baten aurreko maiatzean, senyora sariketan. Horri buruz galdetu nahi nizun, senyora sariketan ikusi zintugun, nola sentitu zinen bertan parte hartzen? Oso ondo. Hasieran zalantzak eukin nituen, eta orduan zalantza handiak eukin nituen senyorarekin, baina gero gonbidapena jasotzean eta batez ere probatzean eta bertaratzean, ederra izan zen, topatu nuen etxetxo bat, niretzako moduko leku bat, non nire bertxokera baloratzen zen, behar bada nire gorputza baloratzen zen, edo nire gorputzak bertsoari, edo nire ahotsak bertsoari gehitu aldiona baloratzen den, orduan egia esan izan da marabila bat eta familia berri baten parte sentitzen naiz probatu nuenetik. Eta gaur egun ze harreman duzu bertsolaritzarekin? Oso lagun minak gara, hor dago, niretzako da paisajiarentzako zerua bezala edo itsasoa bezala ez, hortxe dago, azpiegitura bat da, permanentea, baina batzutan bainatzen zara, bestetan ez, garaiaren arabera, baina harremana beti. Egia da bertso eskolara aspaldien naizela joaten, eta badaukat bertso eskola alternatibo bat, dela bertso eskola mundiala, eta horre elkartzen gara online, Todo Razustarekin, Dilan Inglesekin, Iboniza ere tartean dago, eta holan tarteka oso gutxika, oso gutxitan, baina egiten dugu edo ibiltzen gara bertxotan. Bertso saio gutxi batzuk eukitzen ditut, oso gutxi txapelketa nagusiari uko egin nionetik, bertan naizelako hain ondo sentitzen behar bada, ezta? Baina beti bertsoekin harremanetan eta bertsoetatik abiatuta eta bertsoaldi kuttunen bat aukeratzeko eskatuko banizu? Asko dauzkat, baina holan niretzako oso berezia eta ez nire pertsona gertuko bat delako, horregatik bai, baina Fredi Paiaren 2014ko Bizkaiko txapelketako eman eskua heriotza. Hor bakarka kantatutako bertsoak niretzako dira, Itxaso, bertsoari buruz hitz egin dugu, eta antzerkiari buruz galdetu nahi nizuke, nor da Maurizia lanarekin ibili zara, lehengo urte osoan, eta nor da Maurizia? Nor da Maurizia da ikuskizun bat sortu genuen pedagogikoa multidisiplinarra azaltzeko zehazki nor den Maurizia. Maurizia izan zen Zeberion jaiotako pandero jole oso ezaguna. Behar bada oso ezaguna da emakumea aldunduaren figuratik, berak bere buruari esate ziolako, ez da? Haupa Maurizia, baino baditu beste 1000 anekdota, ez? Adibidez, egun bakar batean 3 sariketa irabazi zituen, garai hartan, eta guk horregatik sortu genuen Nor da Maurizia ikuskizuna, zelako kulturrideiaketik, ikusten genuelako Mauriziari buruz hitz egiten zela, baino ez hezkuntzara begira, edo ez transmisio gaztei edo umei begirako transmisioa egiteko, ez? Irudia jartze ditugu, benetakoak, Maurizia ikusteko aukera egoten da, bera panderoa jotzen, kantuan, dantzan, bebai, gero dantzaria ere badaukagu, Joldi Beristain, egoten da dantzan, Ander Trabudua eta Alberto Marcos musikariak dira, eta nik neuk egiten dut Mauriziarena, ez? Horretaz gain, beste sorkuntza prozesu batean murgilduta zaude, emakumeak. Zer da hori? Emakumeak bada azaroaren 26an estrenatuko dugu ikuskizuna.
satira musikal bat da, eta pixkat Maria Ribero eta biok mai gainean jartzen dugu gure esperientzia edo bizipen propioetatik ateratako hainbat hausnarketa, baita ere partekatu izan ditugunak, emakume sortzaile askorekin, eta orduan egin duguna da ikuskizun bat sortu, hausnarketa eta barre egin dezagun eta egin dezan jende guztiak, eta mai gainean jartzen duguna da nolabait Euskal emakume sortzaileen lanaren McDonaldizazioa, ez? Eta orduan McDonald's baten horri buelta eman, titi batzuk irudikatu eta emakumeak horixe da izena, eta orduan Mariak eta biok bulego batean egiten dugu lan, eta Euskal emakume sortzaileen lanak saltzen ditugu. Eta nola sortzen da satira musikal bat? Hausnarketa eginez eta barre eginez. Hori da, azkenean kritika eginez, baino umorearen bidetik eta musikaren bidetik, ezta? Euskal emakume sortzaileen errealitatea goltzaratu nahi duzue, zein da errealitate hori? Errealitatea da nahiko genukena, baino asko eskasagoa edo ilunagoa, deitu nahi duzun bezala, aurrera pausu asko eman dira, baina asko daukagu egiteko oraindik. Eta, lehen esandakoa, bizipen propioetatik identifikazio batzuk egin genituen, partekatzen hasi eta ikusi genuen adibidez iruzurgilearen sindromea, ez? Eta ez da bakarrik emakumeen kontua, baina zenbatetan deitu diogu iguale ibilbide handia daukan emakume bati, eta ez, baina ni zertan joango naiz, nik zer esango dut, eta asko daukagu egiteko. Orduan errealitatea bada lan handia egin behar dugula, eta laguntza handia behar dugula bai, geure buruarena, geure artean eta ingurutik ere bai. Itxaso, Euskal emakume sortzailei buruz aritu gara, baina hitz egin dezagun Bizkaikoei buruz. Beste esaten badizuz, zer datorkizu burura? Burura datorkidana da, Bizkaiko emakume sortzaileen topaketen 2. edizioa, antolatuko dugula aurten bai, zelako kulturri deiaketik. Iaz antolatu genuen lehenbiziko edizioa, non Maurizia Aldeiturriaga omendu genuen, eta aurten Eulalia Baitu argazkilaria izango da omendua, eta zer da best, hoize, topaketa bat, oso ondo pasatzeko, baino batez ere Bizkaiko emakume sortzaileok sare bat egiteko, elkar ezagutzeko. Hortikan jaio zen eta zein da helburua? Bizkaiko emakume sortzaile guztiok elkar ezagutzea. Nik askotan igual bertsozale elkartearekin egiten dut konparaketa, ez? Zelan berak badauka bertso eskolen zerrenda, berak badauka ez dakit bertsu balekuak, badauka egitura bat montatuta, eta kasu honetan egitura hori hainbat esparrutan falta da. Eta nik ikusi dudan bezala bertso munduan oso eraginkorra dela egitura hori, eta gero bai bertan biltzen den jentea, horixe da helburua, ezta? Eta egia zen oso gauza ederrak atera zirela iaz, eta hortik abiatuta aurtengo edizioan oso egitarau potentea prestatu dugu. Eta nolako giroa sortzen da horrelako topaketa batean? Tipo bertso balekutan bezala. Zer, oso magikoa, batez ere hori bakardade batetik zerbait partekatzera animatzen zarenean eta ikusten duzunean oso partekatua dela sentsazio hori, ez dela zure paranoia bat, ez dela zure movida bat edo zure arazo bat, baizik eta inkluso jasota dagoela edo orduan giro ederra sortzen da, konfiantzazkoa, oso parte hartzailea, era berean plaza bat eman ere bai, lehen aipatzen nuen edo hitz egiten genuen elkarrekin, ez da, guk bertsotan jarraitzen dugu, baina gonbidapen askorik ez dugu jasotzen, beste gauza batzutarako asko, baina bertsotarako behar bada ez gehiegi, ez? Eta guk bai plaza berriak sortu behar direla uste dugu, eta kasu honetan best bada plaza berri bat lehen aipatutako horretaz guztiaz gai. Itxaso Paia, segi sortzen, segi eragiten, eta eskerrik asko. Eskerrik asko zuri eta segituko dut ondoan zaitudan bitartean, milagritos.